feminista! Gora borroka feminista! Gora borroka feminista! Non daude gure eskubideak! Gaur lan ikuskaritzaren aurrean batu gara salatzeko indarkeria matxista lan eremuan eskutatzen den errealitate bat dela. Izan ere, datuek argi hitz egiten dute, urtebetean kalkulatzen da EAEn 22.000 emakume inguruk jasaten dituztela sexu indarkeriak bere eguneroko lanpostuetan. Hau da, 5 emakumetik batek lan eremuan jasaten du indarkeria mota hau. Horregatik ikusten dugu, instituzio eta patronalak eta kasu honetan lan ikuskaritzak ere, badela ordua politika indarkeria matxistaren kontrako politika eraginkorrak, sustatu ditzaten.